Aitor, iritsi daia denboraldia amaiera Oriako limusin taldera azaldu guzu. Nola baloratuko zenuke aurtengo denboraldia? Gure ustez balorazioa ona izan da. Ez dira emaitzak gehiagik lortu, baina bueno, azkenen hori berdintzaiu. Gehiena hori mutiko pila bat, neska mutil pila bat, emaitza polita izan da, balorazio polita da. Hainbat kiroletan parte hartzaile kopurua jaisten ari da, zuen kasuan ume kopurua gora egin du, jaitsi egin da? Nik uste mantendu indala, igual pitin bat gora indu, baina nik uste mantendu indala. Denboraldia amaitu den arren, bera hasiko da berriz ere pistako denboraldia? Bai, aste honetan bidali diaten mezua, pista libre daola eta horrengo astean entrenatzen hasteko prest gaudela. Beraz, hor tartean egiten den deskantxo hori nahiko motza edo egiten dute txirrindulariek, ez? Bueno, bai, guain hasiko gehien bat kadeteak, zeratik kadeteak uztaien temporada bukatu zuen, eta juniorrak gutxinez hilabete bat ingo hor izatea. Hilabete bat deskanso totala, eta gero preparazioekin berriz hasi negukoa, pista. Eta gaurko egunera itzuliz, nolako festa antolatzen duzu denboraldi honi agur esateko? Antolatzen dut irtera bat, ez dakiko hain dudan gaudeo, Lizar taldea, Olegorre taldea bitu, gurasok, umeek nahi duen guztik, irtera bat lasai-lasaia, eta gero berriro nahi itzuli lokalea, eta hemen 11etako txiki bat, temporada bukatzeko. Eta gurasoak animatzen dira bizikleta hartzera? Temporadan zehar ez dira asko animatu, baina guain ikuste diot guraso batzuk, eta gaina hobeto honan ikuste diot ama batzuk. Ama detxente etorri da, eta azkenen hori eskatzea du, eta bai, gustora.